Udal honen ustez, etorkizuneko bake eta bizikidetzak eskatzen ditu indarkeriaren bidegabekeria aitortzea, egindako mina eta biktimen duintasuna onartzea. Biktima guztiek merezi bai dute egia, justizia, memoria eta erraparaziorako eskubidea. Eta gaur batez ere gogoratu nahi ditugu Xabin Etxaide Ibarguren, Jose Mari Korta Uranga, Seferino Peña Zubia, Juan Sánchez Sierro eta Felipe Suárez Delgado. Ekitaldi hau izan dadila datorren urteetan egingo direnen abia puntua eta horrela zestuaron elkarri bizitza hobetuko da. Mila esker berriro ere etorri zaten guztioi.